Eta gero, hori, metanarekin hasi nintzen gurpina altzailua roltzea, baina, aluminioa hasi nintzen eta aluminioa oso gustora nago, ja sortzi dut edo da aluminioa egin Hernani bertan egiten dut eta kultura asko dago beti danik metala lantzeko. Nik egiten dut gana gutxi gura bera da izaki bizidun lantzekoak ere da representatu ez da kabita Hernani bertan oso bertzako horren gipuzkoan erreginen eta bezala dago industria asko eta mendia eta oienak eta biarteko bi espazio horiek pixkan maztu. Metala industria ez dakit joantzen delako edo, eta gero representatzen duten gauza gehienak izaten dira bereak, pertsonak, ornasian, bere estilotuak, gero figura dira, eta gero figura dira horrenean, baina figura borsa. Aluminioa egitako txapak dira. Eta logitu ditut, ze gazniago sartzen dituzte, ze utzi zituzten kanpoan, eta ura eta estropatzen dituzte, lortu ditut txapak soilokeago. Plastikoa, ez da egiten dut. Aitora dira. Ahora somos las masas de machuco de la otra,